Txotxongiloen mundua umeenarekin lotzen da askotan. Txotxongiloen unibertsoa baina hori baino askoz zabalagoa da, izan ere arte bisual formato honek ez du adinez ulertzen. Helduendako txotxongilo eskaintzan utxune bat zegoela ikusirik, Bergaran laguntalde bat elkartu eta Taun teatroa sortu zuten duela 23 urte. Txotxongilo ikuskizunak antolatuko zituzten helduei zuzenduta. Taun Bergaran sortzen da, oindalaia 23 urte, eta, hasi ginen pixkat, hasieran oso gustokoa genuen txotxongiloak eta taldeko batzuk hasi ziren egiten, txotxongiloak egiten, ari asko txotxongiloak probatzen, da hor hasi ginen, histori txiko batzuk apaintzen eta sortzen, ez? Eta holan hasi ginen, oso gustokoa zaukun helduentzako egiteko gogua zaukun, ez? Eta hola hasi ginen, terror bajo los hilos izan zen gure lehenengo ikuskizuna. Iñaki Matak, Carlos Odriozolak, Itxaso Azkaratek, Aitor Etxeberriak eta Santi Ezkurrak osatzen dute taldea, eta hasieratik sorkuntzak nolabait ireki egin dira. Txotxongiloa soilik ez, antzerkia ere landu izan dute, eta helduendako soilik ez, umeendako ere egiten dituzte ikuskizunak gaur egun. Ez da bakarrik txotxongiloa ezautzen deun txotxongilo tipikoa, betikoa. Gu esaten du da antzerki bisuala bai, erabiltzen dugu orduan, bai itzalak, bai beste motako panpinak, bai objektuak, erabildizkenak, eta antzerkia, antzerkia da beste modu bat egiten, baina historia daude, kontatzen dezun gauza daude hor, eta mimo guztia dago, argisa dago danetik, ez? Inkonformista lakua, baina Plinioren infotologak zen. Eran egun, sukaldeko trasu bat bai, eta gaur, galtzerdi bat. Zer moduzu, galtzerdi? Ez daki, mareatuta nago. Nolako polizia. Hiru, lau, bost. Gu beti esaten du, eitzin duna da, gure lanak, beti izatia nahi duguna egitea, ez? Orduan, gu ez dugu garbi datorren ikuskizunean zer egingo dugun. Askotan da, igual, autore bat, obra bat gustatzen zaigu orduan esaten du, nola moldatuko hau egiten antzerkian, ez? Eta horazten ga, pentsatzen, gaina denbora asko ibiltzen gea esperimentatzen, ez? Gauzak probatzen, gauza nahiko hori, ez? Raruak eta da askotan, hilabeteko lan bat gelditzen da esena baten, ez? Baina, sortzea, gauza berrixa sortzea. Batuta izena du euren azken ikuskizunak, musika klasiko oinarri, Bach, Mozart eta beste hainbat klasiko hurbildu arazten dituzte umeengana. Oindala 2 urte gabiz batutarekin, da umientzako da, baina da oso ikuskizun oso gustoa ikusten dabe danak, ez da bakarrik txikiendako, ez? Da historia oso erreza da, ez dauka gauza handiriko lan ipuin bezala ero da, azkenean da bidai bat, ez? Batuta musikaria da, eta bidai bat egiten du. Da, bera kontatzen du pixkat,
bere bizitza ze izan zen, nola jaudan, geltoki honetara, dala antzerki, segun nun gauden leku horretan, eta dauka harreman oso estua notatxoakin. Notatxo da beste pertsonai bat, dien notekin egiten dela, baina da esena bat sortu itzen da momentuan esenan, eta orduan dauka erekin harreman bat. Da gero dare, mota askotako gauzak, igual argi beltza erabiltzen ditu gauza batzuk egiten, beste batzuk da manipulazio, baina zuzena, batuta da, isa metoterdiko panpin bat, eta erabiltzen du bunrakudan, teknika bat, baina ez da oso ondo ina holanda, gure moldura ina, bi pertsonarek momitzen dute, segun zer hiru, orduan gauza oso diferentia daude, ez? Oso ez da gauza bakarri panpin mota bako histori bat. Eta oso gustora gaude gainera, erabili jungea leku askotara, da, igual, Delhin, Indian egon ginen festival baten, batutarekin da oso gustora. Tauntaun teatroa taldeak 2 urtean behin txotxongilo mostra antolatzen du Bergaran, herritarrei mundu magiko hori hurbildu asmoz. 2 urtean behin egiten den edizioak 10. izan du aurtengoa, eta dagoeneko herrian hitzordu finkoa dela argi gelditu da. Gaztetxean eta Zabalotegin egin diren ikuskizunak gainezka egon dira, eta kalean egin direnek ere arrakasta itzela lortu dute. Hala, antolatzaileak pozik daude emaitzarekin. Eukideu 8 talde, 8 talde, erakusketa bat, fantasias mekanikaz, kaleko ikuskizunak izan die beste urte batzuetan baino importanteagoak, ero denporaz da gehiago da, eta oso diferentia izan da. Ni uste kaleko ikuskizunak izan dira diferentienak, ez? Beste urte batzu baino, hor dago pixkat, diferentzia. Gero, bai Zabalotegi eta Gaztetxeko emanaldiak, helduentzako ziren ja, ez? Totalmente. Eta, izan da, beteta eukideu. Egon die 3 egunetan, segidan, kapsez, kajas, bai kalean, San Martin plazan behian, eta instalazio bat izan da. Da hori be oso diferentea jentea harritxuta gelditu da, zaitxi, esplikatzeko ez dakit irudiak egongo dien gero, ero ez, baina irudetan oso ondo ikusten da. Da, instalazio bat, diela 5 kaja, 5 teatrino, bai? Teatrinoa die, kajatxoak egiten denean, panpinekin da gauzak, eta orduan, kasko batzuekin, bat zeitzen da, aktore bezala, jarritxa da ona da ikusten, ikuskizuna, eta atzean da ona da beste kasko batzu egiten. Horda, atzean da ona dauka elemento guztiak eta audio bitartez esaten dutza zer egin.